Atxalde hon alegi, martxan da Gipuzkoako herriarteko bertsolari txapelketa. 57 taldek eman dute izena. Eta maiatzaren 30 bitarte, Gipuzkoan ez da bertsoa faltako. Txapelketa horren barruan, gure eskualdeko, hau da, Tolosaldeko txapelketa jokatuko dugu. Urtarrilaren 23 eta martxoaren 27 bitartean. Eta martxoaren 27an jakingo dugu zein izango den Tolosaldeko talde ordezkaria. Eta beraz, eskualdeko taldeekin lehiatuko dena. Gipuzkoako 57 talde horietatik Tolosaldekoak 8 ditugu. Lehen fasea eskualdeka jokatuko da. Eta beraz, Tolosaldean 4 final laurden, 2 final erdi eta finala jokatuko ditugu 2 hilabete pasatxoko epe honetan. Aurreko 2 ostiraletan jokatu dira lehen 2 final laurdenak. Gaur jokatuko dugu 3. Eskerrak eman nahi dizkiegu Alegiko gaztetxekoei lekua prestatzeagatik. Gaurkoan 2 talde izango ditugu aurrez aurre. Herriko derbia hain zuzen. Boskatu taldea eta Irizustabarrenegi taldea. Honakoak dira bertsolariak. Boskatu taldetik, Eneko Ontxalo Sagastume, Iker Arandia Mendizabal, eta Egoi Irazustabarrena Garmendia. Irizustabarrenegi taldetik, Felix Irazustabarrena Arsuaga, Imanol Irazustabarrena Garmendia, eta Iker Iriarte Iribar. Jarraian, bertsolariek gaur egin beharko dituzten ariketak azalduko dizkizuet. Azken ariketan izan ezik, beste guztietan, talde bakoitzeko ordezkari batek kantatuko du. Hau da, ez dute bertsolari guztiek egingo ariketa hori, taldeko kide batek baizik. Binaka gaia eman da 8ko handian 3 bertso. Binaka gaia eman da 8ko txikian 3 bertso. Bakarka oinak eman da 8ko txikian 2 bertso. Bakarka lehen puntu eman da 3 bertso 8ko txikian. Binaka gaia eman da kopletan. Bakarka amaierako puntu eman da 2 bertso handiko moldean. Eta azken ariketan taldekide guztiek hartuko dute parte. Gaia eman da puntuetan egin beharko dute. Esan beharrekoak esan da eta eman beharreko eskerrak eman da entzun ditzagun bertsolarien agurrak. Horretarako altxa boskatu taldeko bertsolariak. Eneko Ontxalo, Iker Arandia eta Egoi Irazustabarrena. Ale gitarrak geragu, txapela degu helburu, zarren kontra buruz buru, pasako gera seguru. Boskatu, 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 yeu! Aurka Irizustabarrenegi, boskatu gainetik erabedi. Lehenik eta beinaratzentzako zorion musu batzuk, aste honetan 6. bat erditu du boskatu. Erreleboa behar omen da sarri egin dutezin, baina gazteak apuntatu ta pakean utzi ezin. Eskualdeko kanporaketak jaurreratu antzeko,
baina hobeak ez aldaude hauk goierrin kantatzeko. Betik ere antzemango da ematen duten pena, errespetutik egin dezagun zaharren aurkezpena. Ustez bertsoz ze talentu, idia zabal bizileku, lehen ere bazen angazta frango, zu joan zinen ta bat gehiago. Mila bertso botata gero, ona izatea zuten espero, izanagatik anaizarrena, hartu zue denetan txarrena. Gai jartzaile haritua, horrek berez badu meritua, bertso munduan finiri arte, baina kantuan hasten den arte. Artolaren botillero, txapel gehiagirik ez espero, boskaturekin kontuz laguna, da bertxotako jokin altuna. Zehar beidatuz ikusiz felix, orain ez dago lehen bezain felix, gure taldean etxeko ona, bestean aita eta aitona. Uste udala denen maisu, zure garaia ja pasa zaizu, baikintakoak zarete baina, felixetzera andonie gaina. Gaur boskatu, zalantzaik gabe bozkatu. Gaur egin behar dugu, 11 alegin. Bertsolari mozorroz kantuai eragin. Gaurko honetan oso argi gera dedin. Bertxotan norka gindu, behar duna legin. Gaur boskatu, zalantzai gabe bozkatu. Begira gaztetxea, jarri da gainezka, zaharreldua gazte mutiletan eska. Ostirali juntzean, plano berik ez da, gora boskatu eta has dadila festa. Gaur boskatu, zalantzai gabe bozkatu. Gaur boskatu, zalantzai gabe bozkatu. Altxa orain, Irizustabarrenegi taldeko bertsolariak, Felix Irazustabarrena, Imanol Irazustabarrena eta Iker Iriarte. Galduta irabazi galdu. Pelotarin mezue, nahi dugu azaldu. Galduta irabazi galdu. Artolak ala dio, ta siniste aldu. Irabazi ta galdu,
galdu irabazi. Zarrena izan arren, badet zerrikasi. Irabazi eta galdu, galdu irabazi. Zarrena naizela ta ez naiz ondo hasi. Galdu ta irabazi, irabazi galdu. Herritarron artean emaitzak igualdu. Galdu ta irabazi, irabazi galdu. Hauen bertsoik txarrena nahi nuke igualdu. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Guzio goza gozo, geza eta gazi. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Gaurko menuak badu horren beste grazi. Galdu ta irabazi, irabazi galdu. Baina orain ez gaitezen gehiegi apaldu. Galdu ta irabazi, irabazi galdu. Bizkarrekoa eman ta ondoa faldu. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Bertso zaletasuna ez altzaigu hazi. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Aldala gozatu ta gozarazi. Galdu ta irabazi, irabazi galdu. Leia aspedi baina, alkarrez zapaldu. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Empate geratzea, obedegu kasi. Irabazi ta galdu, galdu irabazi. Empate geratzea, obedegu kasi. Bertsolarin lana epaitzen gaurko bi taldeetako epaileak eta Tolosaldeko herriartekoan parte hartuko duten beste bi taldeetako epailea behar lukete, Anoetakoa ez da etorri, ezta? Beraz, boskatu taldeko Aratz Irazustabarrena, Irizustabarrenegi taldeko Andoni Otegi eta Amezketa taldeko Imanol Artola Felix. Epaileek ariketa bakoitzaren amaieran erabaki beharko dute ariketa horren puntuan hori eman. Beraz, 7 ariketa izan da eta 4 epaile izan da, 28 puntu, 3 izan da, 21 puntu daude jokoan. Gaurkoan, talde batek aurrera jarraituko du, eta besteak hasi orduko esan beharko dio agur txapelketari. Eta hasi gaitezen ariketa puntuagarriekin. Lehen ofizioa 8 handian egingo dute. Eta horretarako altxa boskatu taldeko Eneko Ontxalo eta Irizustabarrenegi taldeko Iker Iriarte. Herriko elkarte gastronomiko bateko bi kide zarete.
Eta aurten zuzendaritzan egotea egokitu zaizue. Konturatu zarete, kontsumitzen diren produktuen 10% ordaindu gabe gelditzen dela. Honi irtenbidea eman nahian, Iker segurtasun kamera bat jartzea proposatu diozu Enekori. Eneko ez dago horren ziur. Iker hasita 3 bertso 8 handian. Euneko 10 galtze omen da, eta gainera tarteka. Eurotan ez da asko izango, ez dakitzen bat pezeta. Lasaieneko jarri ditzagun, kamara eta grabaketa, ziurrenik irudietan ni soilik irtengo naiz eta. Horrelakoak egunen baten eginak dituzu zuke. Ta hala ere noski kamara ipini nahiko zenuke. Gaur eguneko kale denetan dauzkagun kamaren truke, soziedadera sartutakoan lasai ibili nahi nuke. Ez da astebete hasi ginela, zuzendaritzan lanean. Kameren kontra zu aspalditik, zabiltz jota ekinean. Badibide bat ipiniko det, ta lehengo astelenean, gero ertzainei deitu beharra, zerbait pasatzen danean. Deitu genien ta ordu bete, gero ziren iritsi. Alere zure ideien lurrak oraindu nahiko luizi. Zure kamaren ideia hori hain arriskutsu hain bitxi, aizuen nukenik bihurtu nahi kamaratzeko polizi. Behar direnean poliziake bihurtzen dira lagunak. Ta deklaratu gabeko euro gehiegi badira junak. Jarri ditzagun kamara hundiak, ta jarri ditzagun zumak, lasai arraio ibili behar du izkutatzekoik ez dunak. Nahikoa ondo ulertu denik, zure arrazoi apurra.
Ta prosegurrek saltzen duena, dena degu iruzurra. Alde batean utzi ezazu kamara hoien glamurra, kamarai gabe denok dakigu, zein den hemengo lapurra. Bigarren ofizioa 8 txikian osatuko dute. Altxa, Boskatu taldeko Iker Arandia eta Irizustabarrenegi taldeko Felix Irizustabarrena. Badator aurtengo korrika. Zuek biok korrikan atera oizareten bi lagun zarete. Aldiro adosten duzue zuen korrikaldiaren abia puntua eta gelditzeko puntua. Aurtengo ibilbidea ikusita, alegin abiatu eta bentaundin gelditzea erabaki duzue. Iritsi da eguna. Iker, nola ala bentaundiraino iritsi zara, eta gelditzear zaudela han hasi zaizu Felix. Pixka bat gehiago. Iker hasita, 3 bertso 8 txikian. Korrika iritsi da, behar duen legez, ni auspo berotuaz, eta Felix errez, ni nekatutanago geratu mesedez, nik euskera maite det hainbesterez. Nik euskera maite det hainbesterez. Arnaz pixkat hartzeko, hartzazu denbora, joan behar deguta, Tolosatik gora, denak joaten badira, aizure pausora, Gabonetan iritsi behar degu Bilbora. Gabonetan iritsi behar degu Bilbora. Azaldu beharko da, oraingo kasua, motel xamarrik jarri zait neri pausua, behar detena daba hori deskansua, letu nahiote dezu barruko mezua. Letu nahiote dezu barruko mezua. Etzera preparatu, lengo korrikatik, ez da ere aurtengo euskara alditik. Ta zer gertatu zaizun, ederki badakit, belarria prest baina ahoa zabalik. Belarria prest baina ahoa zabalik. Ez nien naiz aritu, korrika askotan, baina euskara pixkat lagundu asmotan,
bakit ze ingo deten nik oraingo hontan, furgonetara igota hasi bertxotan, furgonetara igo hasi bertxotan. Antzematen zaizu bai, hankeko minean, hementxe zabiltzala, ia ezinean, eta zer egin behar dan, zaude jakinean, biojoan gogera furgona gainean, biojoan gogera furgona gainean. Ofizioak alde batera utziko ditugu eta jarraian bakarka hartuko ditugu bertsolariak. Lau oinak emanda osatu beharko dute bertsoa. Bina bertso bota beharko dituzte 8 txikian. Horretarako etorri berriz Irizustabarrenegi taldeko Felix Irizustabarrena. Hona hemen lehenengo bertsoa osatzeko oinak. Gaztetxera, aukera, aurrera eta gera. Gaztetxera, aukera, aurrera eta gera. Bertxotarako gendun, alako aukera, propio etorri gera, denok gaztetxera, ta denok badakigu gu hobeak gera, baina segi bezate gazteak aurrera. Bigarren bertsorako oinak, zalantza, antza, dantza, esperantza. Zalantza, antza, dantza, esperantza. Karnabalak datozte, ez izan zalantza, antxe hartuko dugu guk pailaso antza. Han badago musika, txarangata dantza, aurten nik joateko badet esperantza. Etorri orain, boskatu taldeko Egoi Irazustabarrena. Hauek zure oinak. Amestu, prestu, estu, esku. Amestu, prestu, estu, esku.
Bertxotan hasi ginen, alai eta prestu, baina pasatze hori ez da zuen esku. Hartu behar zaituzteu, larri eta estu, pasatze hori zuek gehiagiez amestu. Bigarren bertsorako oinak, joko, geroko, gogoko, oztopo. Joko, geroko, gogoko, oztopo. Behin oltzara igota, ezer ez da joko, laguntasuna utzi behar deu geroko, naiz eta pasatzea dezuen gogoko, gaurkoan boskatu da zarren oztopo. Bakarkako lanekin jarraituz, puntu erantzunen txanda dugu orain. 8 txikian 3 bertso bota beharko dituzte bertsolariek. Horretarako etorri boskatu taldeko Iker Arandia. Honela dio lehen puntuak. Trump eta Putin dira munduaren jabe. Eta jendea dago ezer egin gabe. Agintea hartuaz xuabe, xuabe. Egin gaitezen gure munduaren jabe. Bigarrena, munduko egoerak sortzen du beldurra. Ta guk zer eingo degu daukagun apurra. Politika zer daba noski iruzurra. Egi asko esan naita dena gezurra. Eta azkena, soldaduska jarriko ote dute berriz. Ala badanik alde egingo det erriz. Nastu dira herriaz, doinuz eta neurriz. Oriozen esango det beharaina aldiz. Altxa orain, Irizustabarren egitaldeko Imanol Irazustabarrena. Hauxe lehen puntua.
Eskupilota bate jarraitzen aldezu. Artola laguna det, ta entzun zaidazu. Aldedan guztitan egiten det kasu, baina bukatu oidet aserretak eixu. Orain baiko ta aspe elkartuko dira. Eta guztia gaude zalantzaz begira. Lehen maite genuen kirol uratira, suabe negozio bihurtzen ari da. Eta azkena, arginanok berriro patrika betea. Lehen batzuen eta oraintxe bestea, arek ere badauka txorita ustea, laisterratu behar du kristonez ustea. Segidan, kopletako ariketari ekingo diogu. Horretarako, etorri, boskatu taldeko Ego Irazustabarrena eta Irizustabarrenegi taldeko Imanol Irazustabarrena. Hauxe kopletarako gaia. Santa Ageda pasa berri dugu. Aste bete atzera egingo dugu. Pixukideak zarete eta gaueko erreleboa duzu lanean. Lanetik etorrita ohean sartu eta lo hartzeko zorian zaudetela, han non hasi diren Santa Ageda bezperako kopla kantatzen etxe azpian, makilarekin lurra joaz. Imanol hasita. Makil soinua entzun dugu begi bat itxi orduko, nahi aina fuerte jo dezakete, baina enaiz mugituko. Nahi aina fuerte jo dezakete, baina enaiz mugituko. Etxera iritsi eta oean jarri naizenean oker, kaka ematen hasi aldira Ilarregi eta Iker. Kaka ematen hasi aldira Ilarregi eta Iker. Lehen ibiltzen ziren askotan, bai Irazustabarrenak, Felista bere semezarrena, atera balira behintzat. Felista bere semezarrena, atera balira behintzat. Horiek ere zenbiltzatezke, beste hau bien antzeko, buru handioiko beto, igual etxean ez aldaude hobeto. Buru handioik igual etxean ez aldaude hobeto. Kariño asko ez diezu bata ez dezu esan gutxi, ba ez diezu hirugarrengo semea dana ikusi, ba ez diezu hirugarrengo semea dana ikusi. Ara erantzun hori bota dit, oain Imanolek erreta, kontu zibili maindire artea botako zaitut oaineta. Kontu ibili maindire artea botako zaitut oaineta.
Herri arteko saioa ere izan zen lehengo astean. Gaztea joan ziren onenak ziradenaren ustean. Gaztea joan ziren onenak ziradenaren ustean. Egia esan zarrek ez zuten bainaiko ondo kantatu, baina azkenean emaitzan beti garaiez alda boskatu. Baina emaitzan azkenen beti garaiez alda boskatu. Egun harretan garaiez eintzan, neri behintzat berdin, isildu dira lotaranoa, ta zurrunkarik ez egin. Isildu dira lotaranoa, ta zurrunkarik ez egin. Diru eskean hasi dira ta maindirera botatzeko, ara bainonik gordein behar dut epaiei emateko. Ara bainonik gordein behar dut epaiei emateko. Eta bakarkako azken lanari ekingo diogu orain, amaierako puntua eman da, 2 bertso osatu beharko dituzte. Datorrela lehen bertsolaria, boskatu taldeko Eneko Ontxalo. Honela dio lehen amaierak. Gogaikarria da batzuetan hirietako zarata. Gogaikarria da batzuetan hirietako zarata. Obrero batzuk kaskoarekin, mailuka eta palaka, kalertzeko kantari txar bat, diskotekako maraka. Guri horrela iruitzen zaigu gaizki ohituak gerata, gogaikarria da batzuetan hirietako zarata. Eta bigarrena, mendi aldera joan izan naiz lasaitasunaren bila. Mendi aldera joan izan naiz lasaitasunaren bila. Esan bezala hiri handia, ez da izaten isila, isiltzen ez den zarata eta itzaltzen ez den bombila. Aste bete bat bertan pasata, garbi geratu dadila, mendi aldera joan izan naiz lasaitasunaren bila. Etorri orain, Irizustabarren egitaldeko Iker Iriarte. Honela dio lehen amaierak. Espero ez diren horiek dira oparirik ederrenak. Espero ez diren horiek dira oparirik ederrenak. Inauteriak badatoz laister, munduko festa onenak. Gero ni ere bihurtzen gera,
zirikatzaileak, pelmak, Gorka Zubeldia gala esan dit, badirela xexenak, espero ez diren horiek dira, oparirik ederrena. Eta bigarren bertso osatzeko amaiera, eta geroztik hementxe nabil irribarrea ahoan. Eta geroztik hementxe nabil irribarrea ahoan. Inauteriak ederrak dira ta doan, ala egindet bate ustekabe, nik bakarrik joan. Argia piztuta esnatu naiz, belleza baten ondoan, eta geroztik hementxe nabil irribarrea ahoa. Eta saioa amaitzeko taldeka gaia emanda puntutan jarriko ditugu bertsolariak. Horretarako gerturatu Irizustabarren taldea. Hauxe gaia. Konturatuta zaudete parranda gehiegi egiten duzuela. Martxa horretan jarraitzerik ez dagoela eta aurtengo egutegi aurrean jarritzarete ezinbestean egin beharrekoak diren parrandak soilik aukeratzeko. Konta eguzue. Bederatzi bertso osatu arte. Konturatua dira nere ondokoak parranda gehiegi egiten dutela. Martxa horretan jarraitzerik ez dagoela eta aurtengo egutegi aurrean jarri dira ezinbestean egin beharrekoak diren parrandak soilik aukeratzeko. Ea zer dioten. San Juanak, San Ferminak, Carmenak begira. Egutegia markaz betetzen ari da. Ni joango nintzake Gernika ferira. Santu guztiak netzat oso onak dira. Idia Zabalen gazta feria badago. Ez gintezke joan pixkatu rutiago. Imanol horietzazu aipatu gehiago. Festa ederra dago ez beidatu arraro. Festak behar baitute ederrak sakonak. Eta hori esan du taldeko aitonak. Bate ekisi gabe dauzkagu gabonak. Barkatu neretzako denak dira onak. Festarako guztia barra eta txosna. Gero bisitatuko aldeguko mona. Nerekin etorriko ote da amona. Parrandarako bada Santanderre ona. Markak ta markak egin hemen gabiltz larri. Nahi dezuten guztia onuntza ekarri. Kalendario guztia dago gorri. Markak egiten hasi eta marka jarri.
Festarako badegu horren beste kemen. Kale berakoak baditugu hemen. Ez dakit hortarako sasoiko algauden. Denak pasa ditugu eseri gaitezen. Oaindik ez zaiz eseri parranda badago. Zartu egintzaigun nekatu da klaro. Nik joan nahi bainuen gero urru pixkat urrutiago. Ja atxonak ez digu irauten gehiago. Bihar goizean doa biloba zaintzera. Izan daiteke hori niretzat aukera. Ta gubiok azken agian hartzera. Zure gela sartzean esnatuko zera. Beraz urrungo festa nundago bisita. Ni lasai joango naiz zuek ikusita. Izan liteke festa ederra polita. Oraingon bai hobeto gaude eserita. Etorri orain, boskatu taldea. Badatoz Tolosako inauteriak, aurten barruagotik bizi nahi zenituztela eta kuadrillakoek lehen aldiz karroza bat ateratzea pentsatu zenuten. Astebeteren faltan ez dago aurrera pauso hondirik. Nondik hasi, zer egin? Badatoz Tolosako inauteriak. Aurten barruagotik bizi nahi zituztela eta kuadrillakoek lehen aldiz karroza bat ateratzea pentsatu zuten. Astebeteren faltan ez dago aurrera pauso handirik. Nondik hasi, zer egin? Altabozik gabe eta pintatu gabean. Karroza oraintxe dago itxusi antzean. Ezote gaude horren egoera grabean. Karroza hau ez doa gurpilen gainean. Astebete falta ta ezer egin gabe. Zerbait egingo degu xuabe, xuabe. Lehen zalantzatin egon eta orain are. Alkola baldin bada gu gustora gaude. Agortuz doakigu daukagun denbora. Baina ez gaitezela alere astora. Karrozarik angabe ez goaz inora. Amazonen agian zerbait egongo da. Gu ez gera denoski gazten eredu. Ezer egin gabe ba hementxe gaudegu. Bukatuko zaigunez hasia zen negu. Bestela ondoko eikenduko diegu. Disfraza ere oraindik ez dugu pentsatu. Eskelan asko daukat mesedez barkatu. Hanketan katiuskak buruan bizaku. Igo
igualateako gera kuadrillan bostkatu. Baina kuadrillan asko xamar ez algera. Joan beharko degu Tolosa aldera. Gaizki xamarri gabiltz nere arabera. Karroza haudi joa atzeko zaurrera. Atzeko zaurrera bai baina gu Tolosa. Orain txematen degu Jesu Kriston poza. Honekin irtetzeak zenolako lotxa. Prestatu behar degu zerbaita proposa. Eman beharko degu Tolosan nibela. Ta erakutsi hemen onenak garela. Erakutsi alegin gainetik gaudela. Karroza eroiko da gaur Felix bezala. Jo berriz joan zaigu guri aurtengo trena. Uste kabean egin baitugu errena. Haze burua ustea inauteriena. O hartzerako heldu da ostegun gizena. Eta honen bestez amaitu dira gaurko ariketa puntuagarri bat, txalo bat bertsolariei. Epaileek berandu baino lehen emango digute gaurko saioaren puntuazioa. Bitartean, final laurdenetako laugarren eta azken saioaren berri eman nahi dizuet. Tolosaldeko hurrengo saioa 15 egun barru izango da, ostiralez, otsailaren 20an, Bilabonan, eta bertan Bila Amasa taldea eta Aiztondo taldea lehiatuko dira. Berriro ere, eskerrak eman nahi dizkiegu Alegiako gaztetxekoei. Eta jakin ezazue gaurko saioa ostegun gauean izango duzuela entzungai Atari Irratiko Ari Naizela irratsaioan. Eta txapelketaren jarraipena egiteko aritu zen sare sozialak jarrai ditzakezue. Edo bertsozale.eus webgunea bisitatu. Talde irabazlea eta beraz, martxoaren 13an Bila Amasa eta Aiztondo taldeen arteko kanporaketa irabazten duenaren aurka arituko dena 11 punturekin bozkatu. Gaurko saioarekin haien txapelketa hasi orduko amaitu zaie Irizusta Barrenegi taldekoei. 10 puntu eskuratu dituzte. Entzun ditzagun bertsolarien agurrak. Eskerrik asko denoi eta hurrengora arte. Datozela agurrak kantatzera Irizusta Barrenegi taldeko ordezkariak. Imanol Irazusta Barrena, Felix Irazusta Barrena eta Iker Iriarte. Nola azaldu herri txiki honek bertsoarekin duena,
hemen bitalde egotea da, adibide nabarmena. Hainbeste urte daramagunok, bertso munduan barrena, gaurko saioan bulebarrean, edo tabernaz taberna, herria bertso zentzutea da, emaitzarik ederrena. Agur Jesusen ama, hau da bukaera, baina ala ere gustora, ni joa etxera. Zuek segizazute, gazteok aurrera, gu joango gerata, zuekin batera. Gu joango gerata, zuekin batera. Zaztarre zarra, Felix ta Aitor, ta kokoan bada espadare, gure anaie isak kikara, jota patxitxa zetalde. Bertsoarekin gozatze utxa, transmisioan zutabe, guri horixe eman ziguten, ta guk haueri ondare. Biba gazteak behonde izuela, segi herriaren alde, atxeterikan ez dute egin, ta gu oraindik hemen gaude. Eta talde irabazlea boskatu, Eneko Ontxalo, Ego Irazustabarrena eta Iker Arandia. Txapelketa jondo eman diogu sarrera, ederra izan delako zaleen harrera, baino txapelketa denez fondoko karrera, ezingo dugu aldatu lehiako jarrera, behin gainditu eta gero lehenengo barrera, batera segi dezagun hemendik aurrera. Agurretik hasita suabe, segitun egin gera, oholtzaren pare, ez ametsar zaiusik, etzen parez pare, egin degunarekin gustora alare, urrengo kontrariok, kontu izan bazpare.
Aupa zarrak, aupa, zuena nibela. Estutu ez darria, estutu gibela. Ederra izan da hemen, gogiro epela. Gu prestatuko gera, gaurkora bezela. Ta aurkariak ere presta daitezela. Ta aurkariak ere presta daitezela.